Musika bulegoarentzako oso urrats garrantzitsua izan da, gaur sinatu dugun hitzarmen hau. Izan ere, generaman denbora bat identifikatu genuela, behar genituela Euskal Herrian aliatu berriak, gure formakuntza eskaintzan aurrera pausu bat emateko. Hitzarmen honek, elkarlan honek eramango gaituela beste fase batera eta beste eskaintza batera. Eta espero dugu ibilbide luzeko elkarlan bat izatea eta musika sektorean nola ez bere eragina izatea eta datozen urteetan profesional gehiago prestatuta ateratzea. Mondragon Unibertsitateko Humanidade eta Hezkuntza Zientzien Fakultatearentzat musika bulegoarekin sinatutako hitzarmen hau oso garrantzitsua da, izan be musika bulegoa agente importante da kultur eta sormen industrien mundu horretan. Horrek aukera emoten dozku gure ikasleak testuinguru realetan egoteko, proiektu desberdinak garatzeko eta aldi berean fakultate bezala musika bulegoarekin batera sektoreko profesionalek dituzten beharrei hurbiletik erantzuteko aukera bat ere bada.